hasi egingo gara, eta, lehenik eta behin, egunon, eta eskerrik asko ona hurbildu Paraninfonetara, Zientzia eta Teknologia Fakultateko Paraninfora hurbildu zareten guztioi, eta baita ere mailan dauzkagun kidei ere, gai interesgarria landuko dugulakoan nago, eta niretzat plazerra eta ohorea da maio ingurunetan moderatzaile lanak egitea. Eskerrak eman nahi dizkiet ere, gonbidapen hau helarazi zidaten Plazaola dekanoari, eta mai inguru hau prestatzen ibili zareten guzti-guztioi ze badakit lan itzela izan dela. Adimen artifizialaren garapenean azken urteetan hainbat eta hainbat aurrerapen bizi izan ditugu, eta horrek gure bizitza nolabait aldatu egin digu. Batez ere, nik esango nuke batez ere, adimen artifizial generatiboak egin duela hor aldaketaren bide. Adimen artifizialak historia handia dauka, altzatzen garenetik, goizean goiz altzatzen garenetik adimen artifiziala daukaten hainbat erramienta erabiltzen ditugu, erlojuak eta bestelako hainbat erramienta, baina egia da, adimen artifizial generatiboak apur bat demokratizatu, kakotza artean demokratizatu zen momentu hortan, garapen handia eta erronka handiak ekarri dizkigula. Egia da baita ere, eta inok egunero daukagu ikusentzunezko medioetan eta besteetan, gizarte osoak dauzkala erronka berriak, eta baita ere nola ez hezkuntzak, unibertsitateak eta ikerketak. Eta horregatik uste dut hemen egingo ditugun hainbat eta hainbat ekarmen interesgarriak izango direla. Erronka hauen artean, hainbat daude, baina uste dut interesgarriak izan daitezkela markatzea edo esatea, edo niri behintzat interesgarriak iruditzen zaizkidan erronka batzuk dira, teknologia honen aurrean sostenibilitatea, energiaren erabilpena nola izango den, zer egingo dugun mantentzeko, danok ezagutzen dugun erabilpen adimen artifizialak baduela gastu energetiko handia, baduela datuen kudeaketarako ere gastu handia, eta horrek eraginkorrak izan da gaitezen, baina baita ere gure planeta zaintzeko bideak ere topatu beharko ditugu. Beste puntu garrantzitsu bat ere bada sortu daitezkeen arrakalak, arrakala digitalak, arrakala sozialak, nok dauka adimen artifiziala erabiltzeko aukera eta norkez, nok erabiltzen du eta nok sortzen du adimen artifiziala, eta nok ez, eta horrek badauzka, eukinitzake ondorio larriak, gure gizartearen arrakala mailak handitze bide horretan. Eta baita, ez gizarte barruan bakarrik, baita ere, herrialde ezberdinen artean ere. Horrekin lotuta, pertsonen prestakuntza daukagu. Ze kompetentzia garatu behar ditugu? Ze kompetentzia garatu behar dituzte gure seme-alabek, umeek, baina baita ere, unibertsitatean ari garen ikasleok, irakasleok, eta gizartean ari diren beste hainbat eta hainbat pertsonek, ez? Eta hor, nik uste dut beste gogoetarako bide oso handi bat daukagu. Eta bukatzeko erabilpen etikoa. Erabilpen etikoa, digitalizazioak erabilpen etikoarekin daukan lotura, oso zaila izaten ari da, eta adimen artifizial generatiboa sortu denetik hainbat eta hainbat zailtasun gertatu dira. Bizitza errazten digu, baina erabilera etikoa egiten ez badugu, hor ere sortu daitezke bestelako arrakala, zailtasun eta ikusiko ditugun bestelako erronka batzuk. Guzti honen artean, hizkuntzaren erronkak ere badauzkagu. Adimen artifizialareak, hizkuntzak badaude digitalizazio bide honetan, hizkuntzek badute bere bizitza propioa nolabait, eta hor orain arte ikusi dugu ez, nola erabiltzen dira tresna hauek, nola ze hizkuntzatan sortzen dira tresna hauek, horrek ere badauka bere garrantzia, ez da bakarrik hizkuntza erabiltzaileen hizkuntza edo erabiltzen dugun hizkuntza baizik eta sortzen dutenen hizkuntzak zeintzuk diren, eta hizkuntza gutxituen kasuan are gehiago. Euskarak badauka, edo adimen artifizialak, garapenak euskararen garapenean badauka bere eragina, eta euskararen garapenak izan beharko luke ere adimen artifizialaren garapenean eragina. Eta horretarako, bildu gara, batez ere mai inguru honetan, hainbat eta hainbat aditu, ni baino askoz ere gauza interesgarriagoak esango dituztenak, eta lehen esan duan bezala eskerrak eman nahi dizkiet hemen gure artean egoteagatik, eta, era labur batean, aurkeztu egingo ditut. Lehenik eta behin, badaukagu online, eta eskertzen diogu bere presentzia, topatuko dugu hortik
gure digitalizazio bide hauetatik ere, eta honek hemen daukagu Jon Sarasua, danok ezagutzen dugu, eta ez dauka, aurkezpen txikia behar du egia esan. Euskaltzain ugazlea da, eta Euskararen gogoetagunearen koordinatzailea. Mila esker, eta batez ere, hemen badaukagu ere beste teknologiaren erabilpenak nola hurbiltzen gaituen, ez? Badaukagu zera argi bat, adibide argi bat. Ikusi beharko genuke ere hurbilpen honek zer esan nahi duen gure egunerokotasunean, ez? Gure egunerokotasun hartu eman pertsonaletan. Bestalde mailan, eskerretik hasiko naiz, badaukagu Xabier Agirre, Obarkatu Arregi, hitz zentroaren ordezkari gisa edo arduradun gisa, eta berak ere danok ezagutzen dugu, edo behintzat mundu honetan ari garenok ezagutzen dugu, ze adimen artifizialarekin lotuta, eta beste hainbat eta hainbat hizkuntza teknologikin lotuta zentro erreferentea daukagu EHUn. Beste aldeanan bukaeran, badaukagu Aitzola Astigarraga, Elhuyarreko ordezkaria da, eta eskerrak eman edizkiot hemen gure artean egoteagatik, eta oral NLP zentroaren koordinatzailea bera ere. Zer esan izekez, Elhuyarrek egin duen ekarpena Euskararen integrazioa nolabait digitalizazio bide guzti hauetan, eta baita ere gure gazteon hezkuntzan, hezkuntza digitalizazio hezkuntzarekin lotutako hainbat eta hainbat adarretan. Eta bukatzeko, eta hemen daukagu Leire Barañano, bera Euskorpora proiektuaren zuzendaria da, eta beraiek ere, ez dut spoilerrik egin nahi, ze berak eskatuko diogu berari zuzenean Euskorpora zer den azaltzeko. Baina aurkezpenak eginda, eta eskerrak eman da noski, hasi gehingo gara mahai inguruaren muinarekin. Horretarako, Jon Sarasuarekin hasiko gara, eta berak 10 minututan eskatuko diogu, titulua kontuan eukinda, izenburua kontuan eukinda, mahai inguruaren izenburua kontuan eukinda, gogoeta txiki bat guri bideratzeko. Horrela egingo dugu ere beste kideekin, eta ondoren, sortzen zaizkigun galdera ezberdinak joango gara eztabaidan. Beti ere, bata bestea moztu dezakegu era oso edukatuan, nolabait, edo oso mantenduta ez, baina bai eskartuko genuke sortu daitezkeen eztabaidak eta hau bai da mahai inguru bat. Orduan, zurea da hitza, Jon, nahi duzunean, eskerrik asko. Ederki, mila esker gonbidapenagatik, hemen Marokon nauzue, eta egia esan hemen izan dugun izaten ari garen jardunaldian ere, hizkuntzak eta adimen artifiziala eta gai hauek badira tartean, beste ikuspuntu batekin, hamazik hizkuntza gurea baino, urrunago dagoelako, ez da, zenbait tresnatik. Egia esan, maingurako deia jaso nuenean, batetik, ilusioa egin zidan eta ikasteko ere aukera moduan ere ikusi nuen, baina bestetik, bildur pixka batekin aitortzen dudalako nik nolabait hizkuntzaren etorkizunerako estrategia orokorren ikuspuntutik begiratzen diola gai honi, baina gutxi dakidala, gutxiegi dakidala, teknologiaz eta adimen artifizialaz behar bada mainguru honetan egoteko, eta aipatu nion Fernandori antolatzaileen esazien ez, baina zure nolait ikuspegi orokorra eta ere interesatzen zaigu, eta orduan nik behar bada nire ekarpena mainguruan hori izan daiteke, ez da Euskararen etorkizun ikuspizkat 25-30 urterako bizio edo etorkizun ikuspegia lantzen ari gara, eta tartean noski, hizkuntzen teknologiari kontuan hartu behar dugu, eta behar bada nik ekar dezakedan erantzuna baino gehiago galdegaiak izan daitezke ikuspuntu orokor horrentze elementu har daitezken kontuan baita ere gai honetan, ez da? Behar bada labur-labur, aurkezpen txiki batekin lagunduko dut nire jarduna, egin dugu proba eta funtzionatu duela dirudi, zera partekatuta, lehioa partekatuta. Nolabait esan dezakegu gatozela Euskararen ibilbide denok zautzen dugun ibilbide luze batetik, eta bereziki azken 60 urtetan edo Euskararen bizi berritzearen aro garaikidea deitu ezakegun prozesu, mundu mailako prozesu oso berezi batetik, ez da? Nahiko zoritxarrez munduan gutxi ikusten diren moduko ibilbide batetik, eta ibilbide
honen gakoak aletzen saiatu izan gara, ez da, urte hauetan, atzerrirako eta geure buruarentzat, eta nolabait ikusi dugu, egitura bat duela, ez da, hizkuntza nahi haunat ere noranahikoa, ez da, horrekin abiatu ginen, nolabait Lizardiren hitz hoiekin, metaforikoki esateko, eta 60 urtetan egin dugunaren eskema bat hau izan liteke, ez da horretarako, nolabait, genuen amets horretarako, eta funtzio guztiak euskaraz normal biziko zituen, mundu garaikidea normal biziko zituen herri baterantz jotzeko, korpusa landu behar izan genuen, hezkuntzan sartu behar izan genuen hizkuntza, ez da, ikastolen hasierako hartatik hasita, helduen euskalduntzearen estrategia darra garatu behar izan dugu, kulturgintzak funtzio garantzia bete du, garantzitsua bete du, edabideek ere bai, aisialdi antolatuak, administrazioen euskalduntzea, lan eremukoa hauek izan dira nolabait adar klasikoak, eta orain garbi dago hizkuntza teknologia ere gehitu behar zaiola, eta beste adar batzuk ere badira, baina 8 nagusiak hauek izan dira, ezta? Eta horretarako batetik behar izan dugu sustrai modua blokeatu egin zait, ez da gizartetik. Hori da, ez? Gizarte aktibazioa izan dugu indar, bestetik erakunde aktibazioa beranduago, eta azkenik kontakizun bat, ez gure buruari kontatu diogun narratiba bat, diskurso bat guzti honen zergatiaren inguruan, ez da? Eta bi aro izan ditugu, batetik aro frankismoan edo erakunde publikori gabe jarri genituen nagusiak, ez? Estrategia nagusietako hauek, eta ondoren, ja bigarren momentu batean, nolabait, erakunde publiko eta herrigintzako erakundeen artean egin dugu bidea, ez da. Gertatzen dena da, eta pixkat batetik gaur ikusi behar da, ze uste dut adimen artifizialaren garapenean ikusi behar dugula gure egitura instituzional zein den, eta nolabait egitura instituzional bitarikoa dauka euskararen bizi berritze prozesuak, ez? Batetik egitura publikoak, ez? Pentagono horren zelan agertuko liatekenak, eta bestetik gizarte zibiletik sortutako erakundeek, oinarri sozialeko erakundeak, nolabait zirkuluan dauden, arloka dauden guzti horiek, eta erdigunean hizkuntza politika publikoak eragiten, ez? Oso labur esan da, guk esan ezagun ikusten duguna dela momentu honetan prozesu hau mundu mailan berezia eta referentia izan arren gauza askotan, inpasean daukagula, eta oso galdegai berriak ditugula egoera honetan, eta prozesu honek lokazteko ere aukera handia dituela, ez da? Orduan, metafora moduan erabili dezakegu, ez da, Arantzazutik, odena lekutik joan ginela, abiatu ginela, aizkorrira edo tontor normalkuntzaren garapen oso xamar baten tontorra jotzeko, eta erdibideko nolai lainopean ere badudela gure hainbat eta hainbat estrategia, eta inpasearen arrazoa diela batetik globalizazioak dakarren gizarte aldaketa, eta digitalizazioak dakarren teknologia aldaketa, horrek konsumoan ekarri duen fragmentazioa, komunitate bat eratzeko zailtasunak, eta bar. Eta hori gaineratu behar zaiola gure betiko ezintasun strukturalei, ez da, almen politiko mugatua dugula, eta bestetik demolinguistika zaila dugula, minoria bat izaten jarraitzen dugula, eta gainera ematen duela, orain laster publikatuko dira datu interesgarri bezain kezkagarri batzuk, demolinguistika aldetik zailtasun berriak datozkiguela. Kontestu horretan, oro har, guk planteatuko genukena da, hizkuntza politikarako ardatz sistema berri batetik, eta bestetik komunitate estrategiak deitu litezken beste elementu batzuk hizkuntza politika baino harago doazenak eta hizkuntzaren lurralde guztiak urtitzen dituztenak. Ardatz sistema horretan, garbi daukaguna, orain arte egin dugunarekin, egitearekin, jarraitzearekin ez dugula aurrera egiten, eta, pixkat bukatzeko, igual aurrera pasata, sarrera honekin bukatzeko esango nuke, hainbat pauso eta hainbat jauzi hildo identifikatu ditugula, pausuen hildoan, korpusa, kulturgintza, administrazioa, teknologia inguru digitala, adimen artifizialaren gaia barne, helduen euskalduntzea eta etorrien arrea linguistikoa, eta gero ardatz handi batzuetan, hau borratu egin zait, ardatz hau ontaz aparte, lau ardatz handitan, jauzi
esangura handiko jauziak egin behar ditugula lan eremuaren euskalduntzean, aisialdi etolatuaren, hezkuntza ez formalaren euskalduntzean, hedabideen matrizea aldatu beharko genukela, eta bestetik, eskolen edo hezkuntzaren gaian ere jauzi estrategiak egin behar ditugula. Orduan, hau labur esan da, nolabait, ontan utziko nuke, pixkat gure gaira etorrita, esateko, nire ustez, adimen artifiziala pentsatzeko faktore asko hartu behar ditugula kontutan, eta komeni zaigula ez bakarrik adimen artifizialen ikuspuntutik, edo hortan adituak zaretenon, eta hortan ari zareten enpresen eta gobernuen artean pentsatutako estrategia bat, baizik eta hoiekin batera beste eragile batzuen ahotsak ere entzun behar dituen estrategia bat pentsatu beharko genukela denon artean arlo honetan. Denon arteko herri estrategia bat ez. Zergatik diot hau? Faktore asko daudelako une honetan, inpasean dagoen hizkuntza baten etorkizuna pentsatzerakoan, eta askotan faktore bat ahazteak distorsionatu egiten duelako azken zera. Ez adibidez, pentsat dezakegu, ikuspuntu batetik pentsa dezakegu, euskalkiak eta itanoa, eta horiek, poliki amortizatzen joan behar dugu euskara batuaren eta estandarraren alde, eta hor, egon liteke zenbait ikuspegitatik logikoa den planteamendu bat, baina beste faktore batzuk kontuan hartzen baditugu, eta adibidez ikusten baldin badugu, momentu honetan euskara likidoa galtzen ari dela hain zuzen ere euskarak jende askoren ahoetan ez daukalako potentzia espresibo askirik, askitasunik erderarekin konparatuta, eta hau da, hizkeraren kolorea eta hizkeraren nolabait esan da potentzia estetiko hori garrantzitsua dela, eta hori zaintzen ez badugu, laster likido galera handiagoa izango dela, horrek eramaten gaitu ikustera euskaltegiak behar ditugula, eta euskaltegiak amortizatzen baditugu behar bada kolapsoa etor litekela bertainera. Orduan, zer esan nahi du horrek, hizkuntzaren kolorearen gaia kontutan hartzen ez baduzu, faktore hori gabe, igual ondorio okerrera iritsi zaitezkela. Galdetzen dut, galdetu bakarrik, ia baita ere, gai hauetan, teknologiaren, adimenaren gai hauetan ere, horrelako zerbait gertatu daiteken, ez da? Oro har uste dut, honetan, orain arte oso ondo jokatu dela Euskal Herrian, oso aintzindari, eskertzeko moduko aintzindariak izan ditugula arlo honetan, oro har jokatu dugula, euskararen eragiletzak oso aspalditik doan dudala 500 urtetik izan duen jarrera horrekin, eta Etxeparek dela 500 urte esan zuen, ez da, euskara jalgiadi plazara, hau da, jalgiadi funtzio guztietara, ez da, jalgiadi mundura, ez da, hau da, horrekin gatoz, eta Lizardik esan zuena, ez da, nik hizkuntza larrekoa nahi haunak ere noranaikoa, ez da, orduan, nik uste horrekin jokatu dugula, eta bereziki gainera internet, hauek sortu zirenako, nahiko heldutasun puntuan zegoela euskararen biziberritze prozesu garaikidea, eta hor oso aintzindari bikainak izan ditugula, ez, isa taldetik hasi, eta Elujar, eta beste hor main inguruan zaudeten eragileak eta beste hainbat, ez da? Eta oso onuragarriak izan zaizkigula, zuzentzailea, itzulpen automatikoa, ahotsaren sintesia, eta beste hainbat tresna, ez da? Hala ere, nik uste, eta nik bukatuko nuke nire zatia, 10 minutu oraindik, laizter guantxa agurtuko ditut, bi galderarekin, ez da? Ia gero denbora daukagun honetaz debatitzeko. Behar bada galdera deseroso xamarrak izan ditezke, ez da? Bata guk euskaren etorkizun ikuspegia diseinatzerakoan, edo modu kolektibo batean egiterakoan izan dugun kezketako bat, edo zuhurtasunetako bat da, edo zuhurtzietako bat da, interes sortuen edo interes finkatuekin nola jokatu. Hau da, zu planteatu zekezu politika berri bat edo norabide bat, baina hor topo egiten duzu, badagoela horretan, espezializatzen den enpresa bat, edo erakunde bat, edo hau, eta beste hau, nola pentsatu dezakegu euskal hedabide gintza, modu libre batean, etengabe topatu gabeia euskal hedabide gintzan ari dien enpresen interes nolabait finkatu eta partikularrekin, ez da? Orduan, galdera da, eta ez da inolako nola bikoiztasun edo tolesdurarekin egina, baizik eta galdera zintzoa da, ia nola pentsatu dezakegun gai hau ere fitxen interesetan gehi oinarritu gabe
lehenengo tableroan pentsatuz, ez da? Hau da, xake jokoaren taulan pentsatuz lehenengo, ez? Eta gero kokatuz dauden fitxak, edo falta diren fitxak, edo fusionatu beharko luketen fitxak, edo sobera dagoen fitxaren bat, baina ustot hori badela gai bat, ez? Nola, zenbateraino pentsatu dezakegun gai hau, ditugun interes sortu logiko horietatik apur bat arago eta beste eragile batzuk ere ekarriz, ez? Eta gero, azkenik, nire azken galdera izango litzateke, garbi dago, beste hainbat gauzak moduan, baina behar bada areago, behar bada adimen artifizialak galdegai konplexu asko dituela, eta askotan errezegi garela teknofiloak eta ni ez naz ez teknofiloen, ez teknofoboen aldean kokatu nahi, ez da? Baina askotan korronteak bagara matzala, eta gero eta garbiago dugula denok gauza hauek bikoiztasun bat dutela, eta nolabait aukera bezala arriskuak ekar ditzakela, eta arriskuak bezala aukerak, ez? Horren barruan nik pixkat egin nahi diot segimendua gai honi, ez da? Eta da, euskara jartzen badugu oso errez, edo adimen artifizialak oso errez jar badezak euskaraz egiten den dena, klik batean, beste hizkuntzetan itzultzeko moduan, zer gertatuko den euskaraz ikasteko motivazioarekin. Eta behar bada, inglesez ikasteko motivazioa, gazteleraz ikasteko motivazioa horri, haiek ez dira, haiek horretaz ez daude kezkatu egi, ez delako haien galdera existentzial bat, baina euskaraz ikasteko motivazioa nola reproduzituko diren bada gure galdera existentzial. Eta oso importantea, ez da? Orduan, hori nola zaindu beharko genukeen, bai, adimen artifizialak emango dizkigun tresnak izango dugun ikusita, uste dut galdegai garrantzitsua dela, eta beste hainbat egingo nituzke, baina uste dut 10 minutuak eta gehiago agostu dudala, orduan isiltzera noa, eta gero ja bajarri dezakegun gai hauek. Eskerrik asko. Eskerrik asko, mila esker, orain, ondo hasi dugu mahai inguru hau, ze badauzka bila galdera batzuk aurretik ere pentsatu gabe edo nik neuskanak, hortaz hitza emango dizuet mailan gauden beste kideoi, bakoitzak ere 5 minutu daukazue zuen aurkezpena egiteko gaiaren inguruan, eta galdera hori erantzuteko aukera ere badaukazue, eskertuko nizueke, ia horrela eztabaida hasteko bidea topatzen dugun. Horretarako hitza emango diot orain Xabier Arragiri, 5 minutu daukazu eta ez bakarrik doala uste dut. Bakarrik doa. Egun on guztioi, egia esan da oso pozgarria da hemen egotea, EHUren Zientzia Fakultatean. Badabil, mikrofonoa? Entzuten duzue? Entzuten duzue? Bai, eskemendik ez dugu entzuten, Eskerrik asko gonbidapenagatik. Aurbildu iguala, Eskerrik asko gonbidapenagatik, orain bai. Galdera zehatza da, zein diran euskararen erronkak adimen artifizialaren munduan, eta ni saiatu naiz galdera horri esaldi batekin erantzuten, eta erantzuna da, erronka nagusia dela atzera ez gelditzea. Horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du hizkuntza nagusienen pareko errendimendua lortu beharko genukela adimen artifizialeko tresnak, hizkuntza tresnak erabiltzen ditugunean. Hau da, euskaraz bizi nahi duen batentzat, euskarazko tresnak erabiltzea, erdal hizkuntzetako tresnak erabiltzea bezain onuragarri, eroso eta betegarria izatea. Hori oso garrantzitsua da, ze bestela, naiz eta militantziagatik euskarazko tresnak erabiltzeko joera eduki, azken batean ikusiko bagenu errendimenduak bera egiten duela eta gure eskakizunei erantzun egokia ematen zaiela beste erdal hizkuntza batzuetan, modu naturalean bukaeran bukatuko genuke erdal hizkuntza horiek erabiltzen. Errealitatea hori da. Eta orduan, horren aurrean planteatzen dira beste galdera batzuk, ezta? Orduan nolako arrakala digitala, hizkuntza arrakala digitala sortzen du horrek. Euskara zokoratze digital egoera batean edukiko genuke, heriotza digitala hitz egiten da askotan,
Bueno, hor dago, kezka hori. Eta gainera, digital adjektiboa jartzen badugu ere, pentsatu behar dugu zokoratze hori horrek ez diola bakarrik eragingo eredu digitalari, eremu digitalari. Hau eremu transversala da. Eta honek eragingo dio orokorrean hiztunaren jarduera osoari. Beraz, hemen badaukagu nolabait esan erronka potolo bat. Horren aurrean, galdera da ze estrategia erabili. Bueno, hasteko mundu hau, honek baditu berezko ezaugarri nahiko markatuak. Denok dakigu gaur egunean agenda, adimen artifizialaren agenda, ez dutela erakunde publikoek neurri handi batean behintzat ez dutela kontrolatzen, hor badaudela eragile oso boteretsuak munduan, eragin globala dutenak, eta horiek markatzen dutela neurri batean agenda. Beraz, horren aurrean oso erresa da sortzea halako pesimismoa edo esatea, haien esku gaude. Zer egin dezakegu, gure txikitik zer egin dezakegu olako erakunde boteretsuen aurrean, ez? Eta nik uste errotik baztertu behar degula pesimismo hori, ez da? Honek daukan arriskuetako bada nolabait boteretsu horien aurrean gu ez gauza sentitzea, ez dauka zer eginik, hauek agintzen dute, gu ze egingo dugu Euskal Herrian. Eta nik justu kontrako mezua ekarri nahi nuen gaur hona. Nik uste txikiak izan dare Euskal Herrian, Euskararen hizkuntza komunitatean badaukagula nahiko aktibo gauzak egiteko. Eta nik uste estrategia horrek bi hildo behar dituela, edo bi lan hildo jorratu daitezkela. Bata litzateke burujabetza teknologikoaren hildoa, nik askotan aurkezpenetan herri estrategia batez hitz egiten dut. Hau da, ikusi behar dugu ze ahal ditugun eta horiek erabili, modu eta juzkoan. Eta nik benetan uste dut Jonek ere aipatu duela, hemen badauzkagula aukera gauzak egiteko. Erakusten ari gara gaina baditugula aukera gauzak egiteko. Inor gutxik pentsazezakeen hemen bertan sortzitezkenik aurrelako itzultzaile neuronalak esate baterako. Gaur egunean, elkarrizketa sistema adimentsu horien pareko sistemak kasik sortu dira, hemen. Latxa edo Eluiarrek sortu duen beste hizkuntza eredu handi batek portaera nahiko gona dituzte. Eta horrek esan nahi du gure baliabidekin gauzak egin ditzakegula. Orduan, burujabetza teknologikoaren hildo horretan zer da garrantzitsua? Bueno, nik uste derrigortuta gaudela eredu irekien alde egitera. Hasieratik oso garbi eduki behar degula guk aurrera egin nahi badugu software librearen eta eredu irekien bidetik egin behar degula, baita datu irekien bidetik ere. Naiz gero aukerari badago datuei buruz gauza gehiago esan nahiko nituzke. Apuntatuta daukat baita ere lankidetzaren kultura. Eta hor, sartuko nuke, lehen Jonek erabili du xake taularen eta fitxen irudia. Bueno, nik uste hemen oso importantea dela agenteak identifikatzea eta agente bakoitzak zer rol jokatu lezakeen ondo zehaztea. Ez agente horren interesen arabera, baizik eta interes komunaren arabera. Estrategia bat finkatu eta ikusi nork zer egin dezaken, zein toki dagokion eragile bakoitzari. Eta gero, uste dut ikerkuntzan eta prestakuntzan inbertitu beharra daukagula. Euskal Herriko Unibertsitatean hori esatea dagokit, sinistuta nago gainera horretaz. Uste dut oso importantea dela ikertzea, ze gauza bat esango dugu. Hemen, lehen esaten genuen, guk isaren sorreran eta beti lelo bat erabiltzen genuen, esaten genuen, euskararen garapen teknologikoa nork egingo du, euskaldunok ez pagea hori egiten dugunak, ezta? Eta lelo hori erabili dugu oraintsu arte. Baina orain, haranon, etorri daiteke Txinako enpresa bat, eta egin lezake sistema neuronal bat, edo sistema adimen artifiziala sortzaileko sistema bat, eta euskaraz primeran egiten duena. Eta orduan gure lelo hori pikutara joan zaigu. Baina horrek ez du esan nahi hemen ez daukagunik zer aportatu ba. Eta hor dago koska nik uste eta zuzen ere, hizkuntza bizia, hizkuntza txinpartaduna nahi badugu, hemen garatu beharko dugu. Eta hori nik uste orain ere esateri badaukagula, ze atzerriko ekipo edo lantalde horiek ez daukate euskeraz dakin jenderik. Eta orduan posible da hemen uniformetze hizkuntza txepel, geza,
txinpartarik gabeko hori saiesteko neurriak hartu beharko ditugu. Bai hizkuntzari berari dagokion neurrian, baina baita ere mundu ikuskerari dagokion neurrian. Hau da, gu nahi dugu gure adimen artifizialeko sistemek euskal kulturaz, euskalaren errealitateaz jakitea. Eta hori hemen egin daiteke, edo egitekotan hemen egingo dela esango nukenik. Eta bukatzeko, ez dakite, 5 minutu pasa ditudan, urtza? Hortxe noaz. Bueno, orduan labur esango dizuet, horri hildo horri gehituko niokela, bigarren hildoa, hau izan diteke hildo, bueno, eztabaidagarriagoa. Nik uste beharrezkoa dugula nazioarteko eragile handi horiekin edo enpresa handi horiekin ere nolabaiteko interlokuzio sendo bat eduki. Komeni zaigu enpresa horiek ere euskara aintzat har dezaten. Eta ahalegin egin beharko genuke nolabait guk geuretik sortutakoak ere behar baldin bada beraien, eskuera utzita edo beraiek ere euskara nolabait beren planetan kontemplatu edo jaso dezaten. Ez daukagu bestela, pentsatu behar dugu gaur edo bihar norbaitek auto bat erosten badu eta auto horri euskaraz egin nahi badio, behar bada auto hori fabrikatu duen enpresa handi horrek eskura ematen badizkiogu euskararako baliabideak hizkuntza ezagutzeko edo dena dalakorako, horrela igual posible izango dela guk autoari euskaraz egin ahal izatea. Eta bestela benetan, igual ez da inerrixe izango. Bueno, hori, sarrera modun, hemen ere gauza gehiago ere gaitu dituzu, datuen buruz, gero hitz egingo dugu, uste dut oso garrantzitsu da dela datuen kudeak eta adimen artifizialari dagokionean, eta orain hitza emango diot urrengo partaideari, ondo baderitzozu Aitzol Lastigarraga, zure txanda da, 5 minutu, justu hor, gero eztabaida izan dezagun. Bale, oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko gaur egiten duen eguraldiakin, da jai bezpera izan da, eguerdian ona etortzeko aukera egin dezuen danoi, eta eskerrik asko noski gonbidatzearren. Gaian pixka bat kokatzeko gustatuko litzaidake azaltzean nik nundik hitz egingo deten. Elujarren baitan sortutako zentroa da orai NLP, adimen artifizialean ikertzeko eta teknologia sortzeko. Eta nik bertan lan egiten dut, ezta? Adimen artifiziala bere hortan oso eremu zabala da, eta guk hizkuntzan lan egiten dugu. Hizkuntzaren ulermenean eta sorkuntzan. Hitz zentroak bezala, alde hortatikan, bai testuan eta baita hizketan ere. Oinarrizko ikerketa sustatzen dugun arren, gure indargunean nolabait dago teknologiaren garapenean eta oinarrizko ikerketa hortatik eratorritako soluzioak aplikatzean. Zentroa beha nahiko berria da, 2 urte dauzka, baina daukagun ibilbidea nahiko luzea da. 20 urteko esperientzia daukagu, eta 20 urteko esperientzia hortatikan begiratuta, esan genezake adimen artifizialaren baitan, hizkuntza teknologiek iritsi dutela halako heldutasun maila bat, azkeneko urte hauetan. Eta hor badaude, oinarrizko teknologia batzuk dagoeneko oso emaitza onak ematen dituztenak. Irudia. Lehenbizikoa eta zabalduena itzulpen automatikoa. Itzulpen automatikoa duela 8-9 urtetik ona oso emaitza onak ematen ditu eta oso zabaldua da bere erabilera. Bigarren teknologia, hizketa teknologiak, eta hemen sartzen dira ahotsaren ezagutza, audio edo bideo bat edo jaso eta hori transkribatzea eta azpitituluak eta atea alizatea alde batetik, eta bestetikan ahotsaren sintesia, testu bat eman eta testu hori audio bihurtzearena. Teknologia hau ere oso garatuta daukagu eta euskeraz ere oso ondo funtzionatzen du. Eta bi hauen kombinaziotikan hizkuntzen arteko barrera asko eta asko gainditzeko moduan gea. Aldi bereko itzulpena eta aldi bereko interpretazioa ere ez daude urrun hizkuntza handi batzuetan dagoeneko posible da eta bideo deietan eta integratzen da eta bileretan ere
eta euskera ere estabil urruti eta dagoeneko ikusi dugu zenbait ingurunetan martxan. Eta hirugarren teknologia adimen artifizial sortzailearen alitzake, LLM-a, eta hau berriagoa da, azkeneko 3 urtetan garatu da, eta hor egia da enpresa eta zentro handien atzetik gabiltzan arren, gure txikitik ere pausu batzuk eman ditugula, eta 2024an, aurreko urtean, orain dela urtebete pasatxo, hitzek ateasun lehenbiziko LLM-a euskararentzat berariaz egindakoa, latxa, eta handik hilabete batzutara, guk Eluiar oraitik atea gendun bigarren bat, eta horrek erakusten du hor gaudela, eta olatuari nahiko ondo heldu diogula. Baina, badaude erronkak, Jonek jarri izkigu hasieran galdera batzuk, Xabik jarri ditu mahai gainean erronkak, eta nik, erronka gehienak, bate neure egiten ditut, eta errepikatuko nituzke, ezta? Burujabetza teknologikoa oso importantea da, kanpoko teknologiarekiko menpekotasuna sortzen badegu, ezagutza galduko dugu. Eta ezagutzarekin batea teknologia horrekiko kontrola ere bai. Eta importantea da burujabetza izatea gure beharretara egokituko dian tresnak hemendik garatu ahal izateko. Daukagun beste erronketako bat, eta hau ere Xabik aipatu du, integrazioarena da. Oinarrizko teknologiak bauzkagu, itzultzaileak, hizketa teknologiak eta baina kotxera juten naiz eta GPS-ari ezin diot euskeraz egin, eta beste hainbat gailutan ere euskera ez dago presente. Eta hor, Xabik esan du oso ondo, enpresa handiekin, hor bitartekaritza lan bat egin beharko da, hemen garatutako teknologia horiek integratu ditzaten, ezta? Beste erronka bat, eta hau gehiago igual ikerketa mailari dagokiona da, aztertzea baliabide gutxiagorekin noraino iritsi gaitezken. Pentsa ezina da euskerak, ingelesa edo beste hizkuntza handiagoen pareko datuak eta baliabideak izango ditunik inoiz. Ez gera iritsiko, ondo aztertu behar dugu eredu erraldoi horietara ez gea iritsiko, baina eredu txikiagoekin noraino iritsi gaitezken. Datu gutxiagorekin, konputazio sama txikiagoarekin, horrek ere inguru giroan dauzkan eraginetaz kontziente izan da, hori da beste erronketako bat. Eta azkeneko erronka litzake guk teknologia sortzen dugunean, zentroan beti teknologia jartzen dugu. Eta aurrerapen teknologikoak, eta nola hobetu gaur egun dauzkagun tresnak, baina teknologia hauekin euskeraren biziberritzean lagundu nahi badegu, hori kontutan hartu beharko dugu, eta akaso beste irizpide batzuk ere jarri beharko ditugu mahai gainean. Eta pentsatu beharko dugu garapenak egin aurretikan teknologia horrek zertan lagundu dezaken edo zertan kaltetu dezaken hizkuntza, gure kasuan euskera. Eta nola diseinatu euskeraren erabilera eta euskera sortze hizkuntza izatea sustatuko duten tresnak, eta ez alderantziz. Orduan, horiek dia nire erronkak, badaude gehiago ere, baina... Hauek ere apuntatu ditugu, gero horren gainean jarraitzeko, eta orain hitza emango diot Leire Barañan hori, 5 minutu dauzkazu ere, aurretik aipatutakoa ere sartu nahi baduzu zure aurkezpenean, ederto. Eskerrik asko.
Entzuten da? Bai? Bueno, eskerrak gaurko ekitaldia prestatzeagatik eta uste dut oso interesgarria dela bai gaia eta bai gaur komentatuko ditugu hainbat gauza. Bueno, ni nire idea zen apur bat aurkeztea Euskorpora, baina lehenago komentatu diren gauza batzuei gustatuko litzaidake konexio egitea, komentatu da, azken finean, komentatu da, zer nahi dugu euskararekin, azken finean euskara nahi dugu toki guztietan eta egoera guztietan erabili ahal izatea. Konkretuki, gero komentatuko dut, Euskorporaren helburu nagusietariko bat da, azkenean, enpresa maila edo instituzio maila, noski kalean, baita ere hezkuntza mailan, euskararen gailu ezberdinak garatuko direnean euskararen presentzia erabili izatea, eta horrek esan nahi du, azkenean gure helburua izango litzateke beti euskararen erabilera erraztea, beraz, horrekin guztiz ados. Eta konkretuki, adimen artifizialaren inguruan gero komentatuko ditugu gauza batzuk, baina azkenean adimen artifiziala oso garrantzitsua da, heldu da, sektore guztietan dauka orain eragina, eukingo du gehiago. Beraz, nik adimen artifiziala momentu honetan ikusten dut dela hartu beharreko gauza, hemetik 15-20 urtera beste gauza batzuk aterako dira, beraz, ia nola kudeatzen dugun gauza konkretu bat, baina, gauza asko ere sakonago da euskararen erabilpena eta batez ere ikus dezala gizarteak ez dela oztopo bat, dela erabiltzeko erreztasun guztia. Euskorporari buruz, lerro batzuk, 5 minutu dauzkat eta kasu honetan ez naiz asko salduko, baina ulertu behar dugu Euskorporaren misioa oso argia da, eta da korpus digital bat sortzea. Eta korpus digital hori, era metodiko batean, eta noski gero ereduak entrenatzerako orduan eta garapenak egiterako orduan, gauza garrantzitsu bat edo kontutan izan behar dugun gauza oso garrantzitsu bat da, gero eredu horiek, komentatu den bezala, nire ekideak komentatu dute, enpresa handiek edo enpresa garatuek badaukate beraien soluzioa eta hor egon behar gara, eta egiten ari gara baliokaten analizia, azkenean erabiltzailea hor dago, baina horretik atzetan nor dago hori egiten, baina baita ere uste dut, eta hori nire iritzia da, hemen teknologiaren burujabetza eta baita ere aplikazio berrien garapena, bai ikerkuntza aldetik, zein enpresa aldetik, aukera daukagu euskara noski abiapuntu bezala hartuta, baina baita ere euskararen inguruan, sakontuko nuke gehiago enpresen munduan, enpresa txiki bat teknologikoki aurreratua dena, garatzen baldin badu, enpresa mailan edo gizarte mailan ikusten den behar bat eta inork ez baldin badu ematen hori, zergatik ez du garatzen euskararen trebakuntzarako eta gero beste hizkuntza batzuetarako ere zabaltzeko aukera izango duela. Beraz, nik ikusten dudana da, gure inguruan egin ditzakegula gauza asko. Orduan, zentratzen baldin bagara korpus digitalean, azkenean komentatu dugun bezala, arrakala murrizteko behar dugu. Aitzolek esan du, bilatzea erak non esfortzu txiki edo ertain batekin gauzak arin egin, eta bigarrenez, hau aldatzen joango da, eta moldatu beharko gara, eta azkenean korpus digitala guztiz beharrezkoa izango da, gaur egun agertzen diren behar guztietara ereduak entrenatzeko eta soluzioak mahai gainean jartzeko. Kasu batzuetan agian horiek badaude garatuta, eta beste kasu batzuetan garatu beharko dira, ze ez dago inolako aukerarik. Orduan, korpus digital hau egiterako orduan, badakigu, adimen artifizialaren inguruan, aldaketa asko daudela, bai lege aldetik, bai teknologia aldetik, bai soluzio aldetik. Orduan, gauza horiek kontutan eduki behar ditugu, denbora guztian, eta horrateako ditugun emaitzak nortzuk erabiliko dituzte edo nortzuk dira erabilgarriak, azkenengo momentuetan izango dira enpresak, instituzioak, gizartea, hizkuntza eta abar, baina egia da hor tartean badaude eragile ezberdinak, ze azkenean demagun elikadura dendakate bat daukan enpresa batek baldin badauka euskararen erabilera adimen artifizialean beste hizkuntzetan eta euskara nahi du sartzea garapen horretan, noski enpresa hori ez da izango hori garatuko duena, baizik eta norbaitek garatuko du hori eta horren atzetik datuak egongo dira. Beraz, joan behar gara eta Euskorporaren misio bat, eta ja badago, da kateo edo balio kate ezberdinetan ikustea
zer behar dauden, ze korpus digitala behar dan, ze azkenean, deno dakigu, badaudela hizkuntzan aldetik gauza asko direla orokorrak, baina gero badaude baita ere sektorialki hizkuntzaren barruan behar bereziak, eta guzti hori kontutan izan korpus digital hau sortzerako orduan. Eta noski, azken finean, gaur komentatu dugun bezala, gauza asko landu ditugu, eta Euskorporaren kasuan ez da misioa ikerkuntza egitea, ez da misioa eredua garatzea, ez da misioa azkenengo gailuak egitea, ez da misioa, hau da, hor egin behar duguna da, eta horretan gabiltza baliokate bat sortu, eta horren inguruan ikustea bakoitzak bere espezializazioa izan da, nola lortu aldugun, alde neurrian, arinen, epe motzean, eta hoberen egin, zen azkenean hemen aukerak asko ateatzen dira. Alde batetik komentatu dugu, euskararen presentzia errestu behar dugu, eguneroko bizitzan, nik adibidez enpresekin daukat orain eta eragile askorekin hartu emana, eta enpresa askok esan didate, ez dugu erabiltzen askotan euskara bileretan, ze badago 2-3 pertsona ezin dute, ordan, hori agertzen da orokorrean, eta gainera horrela esaten dute, edo egiten ditugunean prestakuntzako prozesuak arazoak dituzte. Orduan, nire ustez oso garrantzitsua da identifikatzea non dauden erronkak baita ere, eta erronka horiek mahai gainean jarri eta gauza batzuk izango dira ikerkuntzarako, eta beste gauza batzuk agian badaude ja asmatuta. Orduan, Euskorporatik saiatuko gara baita ere informazio guzti hori eta identifikazio guzti hori mahai gainean jartzen, ze azken finean lortu nahi duguna da adimen artifizialak ekarriko dituen edo dakarren soluzio ezberdinen erabilgarritasuna bermatzea baita euskararen inguruan. Eta uste dut, azken finean, eta bukatzeko honen inguruan, aipatu da, puzzlea edo piezak, uste dut pieza asko ditugula, zorionez, eta orain lortu behar duguna da, pieza guztien, esaten den bezala enkajea, eta falta zaizkigun elementuak alde neurrean, garatu, eta gero, etorriko diren baita ere aukera berriak landu, ze aipatu da teknologia, aipatu da aukera berriak egiteko gaitasuna, aipatu da atzera ez egitea, baizik eta aurrera egitea, aipatu da errestasuna, eta uste dut, azken finean, daukagula lan asko, eta abia puntua ona da, baina orain lortu behar duguna da, adimen artifizialak honek dakarren abiadura, alde neurrian ere, murriztea segurazki ez, baina ia nolagoa zen gutxitzen, ez? Hori izango litzateke. Ordenatzea, ez? Abiadura hori ordenatzea edo garatzea. Eta, bukatzeko, nik bakarrik gustatuko nitzaiake aipatzea, gu ikusten dugula, guk orokorrean, komentatu duguna ez, azkenean erronka oso garrantzitsu baten aurrean gaudela, baina, Europa mailan ere, aipatu da, inglesa kenduta, eta agian beste hizkuntzaren bat kenduta, egia esan da, hizkuntza gehienak daude erronka berdinarekin, eskuartean, baldin eta hizkuntzaren erabilera, azten baldin bada, adimen artifizialaren aukerak sektore guztietan ipintzen eta hizkuntzaren erabilera ez baldin bada posible, kasu honetan gustatuko litzaiake gure egoera nahiko parekatuta dagoela beste leku batzuekin konparatuta, eta ondo goazela, esan gure dut erronka berdinak eta ez gaudela bakarrik erronka honekin, hori bai horrela da. Mila esker, eta orain ondo badiritzezue, galdera batzuk joango naiz egiten, eta zuek hartu hitza uste dozuenean, eta nik apunte asko hartu ditut, galderak banek hartzan batzuk, baina beste batzuk egingo ditut, uste dut interesgarriagoak direla. Aritu gara datuen gainean, eta baita ere uste dut hizkuntzaren erabilpenaren gainean. Ez dakit nola bultzatuko zenukete, edo zelan ikusten duzuen, zelan bultzatu daitekeen teknologietan, teknologian erabilpenean, hizkuntza ohituren aldaketa. Ez dakit nire zera den, baina uste dut, erabiltzen ditugun pertsona hauek ez ditugu euskaraz erabiltzen, ez da euskaldunak izan askotan, ez? Eta lehen aipatu duzu kotzearena, horre badago integraziorako bide bat, ezin dugu, gauza batzuk ezin ditugu euskaraz oraindik erabili, baina badaude aplikazioak, apak, gaur egungo plataforma ezberdinak euskaraz daude,
hala ere, euskaldun askok askotan ez ditugu euskaraz erabiltzen. Eta hor ez dakit hor, hizkuntza ohitura horiek digitalizazio atal honetan nola landu ditzakegun, edo baduzuen ideiarik, edo bakarrik ni nago arduratuta horrekin, ez dakit. Ez da zure ardura bakarrik, bai, esnet askoren kezka da. Ni Wikipedia zalea naiz, bai, eta orduan Wikipedian egin genduen esperimentu txiki baten berri emango, eta oso simplea, bai. 2022koa abenduaren 18an izan zen Euskal Herriko Bertsolari Txapelketako finala, bai. Eta begiratu genduen, egun horretan, Maialen Lujanbio artikulua zenbat lagunek konsultatu zuten. Artikulu horrek egunero bataz beste gutxi gora bera 30-40 bisita izaten ditu. Bueno, egun hortan, finaleko egunean, 1800 bisita izan zituen euskerazko Wikipediak. Horrek esan nahi du, jendeak, edo tabletekin, edo mugikorrekin, edo saioan dagola, edo bestela, konsultak egiten ditula eta eduki hori begiratzen dula. Asko postu ginen. Eta gero badazpada egin genuen konsulta berdina gaztelerazko Wikipedian. Eta ikusi genuen egun berdinean gaztelerazko Wikipedian Maialen Lujanbiok 8.000 bisita jaso zitula. Orduan galdera da, erdal komunidadean alako interesa dago bertsolari txapelketako finalarekiko, edo gailuak ez dauzkagu euskeraz konfiguratuta, eta bideratzen gaituzte gaztelerazko edukietara. Garbi bigarrena da. Edukia askotan badago, hor dago, baina gure gailuek lehengo hitza ez dute euskeraz egiten. Eta hori, gaur egun erresa da, konpontzen gure mugikorretan, gure ordenagailutan, baina eta ardura persona da neurri baten, baina ikastetxeetan, lantegiletan, eta hori etorri beharko litzake, aldez aurretik konfiguratuta. Bestela bideratzen gaitu erderazko edukietara, eta bakigu joera horrek berrendikatzen du bere burua. Eta azkenean, euskerazko eduki hori gutxi izanagatik, are eta iskutuago gelditzen da. Nire aldetik guztiz ados. Lehenengo eta behin, argi daukagu, ez baldin badago, ez duzu erabiltzen. Hori argi ikusten ari gara, gainera hau gertatu izan da beste eduki batzuekin, baina adimen artifizialarekin, Eta bigarrena, adimen artifizialak ez du dena soluzionatuko. Hemen ere, kultura aldaketa, hasiera batetik gauzak era ezberdin batean, gutxienez aukera ematea. Ni orain nabilela denbora guztian elkarrizketa asko ekitzen eta jakiten da, ze puntutan zaudete eta zer zaudete egiten, eta zergatik egiten duzu horrela, eta zer gertatzen da, nun dago, konturatzen zara, datu asko falta dira eta gauza asko falta dira, baina baita ere bigarren gauza bat dago, datu ez aparte, edo gailuen aparte, edo, azkenean gauza asko aukeratzen dira erabaten, agian errezagoa da, edo orokorrean beste aukera ez dago. Orduan, segurazki guzti honen inguruan diseinatu beharko dugu bigarren gauza bat izango da, eta guzti hau nola plazaratu edo nola ezagutzera eman, edo nola... Segurazki bigarren zati hori ere egin beharko da, ze gure historiatik gatoz beste erabatetik, ez? Orduan, bigarren gauza hori ere garrantzitsua izango da, edo adibidez eskoletan, edo eskoletatik aparte, uste dut hor, bigarren zati hori segurazki adimen artifizialen aparte doa, baina adimen artifizialen gailuen inguruan asko lagunduko du. Azkenean ez baldin badukazu ez duzu erabiltzen. Eta baldin badukazu agian, aukera hori beste erabaten sartuta erabil dezakezu. Eta horrek ohiturak asko egiten du. Guztiz ados. Ohiturak edo erabiltze ohitura hauek lotuta daude datuen garapenarekin ere. Eta horretan ez dakit honek zertan lagundu aldigun, ez? Ohitura honen aldaketak datuen kudeaketa edo bideratze horretan ere lagunduko digu adimen artifizialaren garapenean. Datuen kudeaketak lagunduko du esan duguna beharrezkoa den zerbait egiten eta da
euskarazko baliabideak edo tresnak edo aplikazioak eta juzkoak sortzen, ezinbestekoa da datuen kudeaketa egokia horretarako, baina egia da hor badela beste koska bat aplikazio egokiak edukita horiek jendeak erabili ditzan. Eta hor ja sartzen gara beste kontu batean. Eta hor ados nago guztiz Aitzolek eta Leirek esandakoarekin, uste dut hor badagola faktore asko daudela, irutze zait hor, tartean badala nik uste faktore kultural bat ere, ez dakiz zergatik, baina hor nolabaiteko asoziazio kaltegarri bat egiten da, eta nik uste teknologiaren mundua ez dela euskararekin lotzen. Euskaldun peto-petoak izan da ere, jende askok badu halako erreparo bat beren sistemak eta euskaraz konfiguratzeko, eta uste dut horri buelta ematea benetan eginkizun zaila dela. Baina, garbi dago hori egin ezean, gertatzen zaigu, Maialen Lujambio Wikipedian, Maialen edakan sarrera, askoz ere pobreagoa da erderaz euskaraz daukana baino, baina alaz guztiz, euskaldunak, bertsozaleak Wikipediara jotzen du Maialen zein den jakiteko, edo Maialen inguruzko gauza jakiteko. Orduan, hori oso adierazgarria da. Orduan, berriro ere datuetara bueltatuta, nik datuen kudeaketa, esan dizuedan bezala, gehiago kokatzen dut adimen artifizialaren garapenaren arloan. Eta hori arlo teknikoa da, eta horrek ez ditu gure beharrak asetuko. Beharrezkoa da, baina ez da nahikoa. Orduan, datuen kudeaketa dela eta uste dut hemen gaur Euskorpora aurkeztu digu Leirek eta oso albiste ona dela. Nolabete, bazegoen beharra ekimen komun eta integratzaile bat sortzeko datuen kudeaketari begira. Zegia da, eragileok ari ginen nor bere bidetik datuak eskuratzen, eta segurazko jarrituko dugu gure harremanetan eta oso horiek egiten, baina nik uste ekimen integratzaile bat behar genuela horretarako. Eta hala ez guztiz, apunte batzuk egin nahi nituzke. Bat, datuen badakizue sortu dela alako kezka bat, sortzaileen eta adimen artifizialaren artean, zenbateraino adimen artifizialak zapalduko gaitu, eta nik uste, gaina arrazoizko kezkak direla, ez da, nun geratzen dire egile eskubidea, nun geratzen da gure lana, gure aitortza, zenbateraino jasotzen da guk egindako adimen artifizialak gero egiten dituenen artean, eta bar uste dut oso ulergarria direla eta gainera, zentzuzko kezkak dira. Alaz guztiz, uste dut badaula hor gauza bat argitu beharrekoa. Beitu, irakurriko dizuet pasartetxo bat Juan Luis Zabala idazleak idatzi zuena. Holako iritzi artikuluska batean, izenburua zen AA arazoak. Eta halako batean zioen, nork eta non jardiezaioke legezko muga edo are muga etikoa ere, adimen artifizialaren erabilerari, ura gure eguneroko edozein zereginetan gero eta gehiago erabiltzen dugun garai honetan. Adimen artifizialak gure giza sormenaren emaitzak darabiltza bere lana gauzatzeko, baina zuzenean eta modu nabarmenean kopiatu ezean, hori ere legezkoa da, ez da plagioa. Giza sortzaileek ere ez dute ezerezetik sortzen. Aurretik beste batzuek egindako lanetan oinarritzen dira. Nola zigortu adimen artifizialaren ikasketa eta entrenamentua edo haren sorkariek beste sortzaile batzuen eragina izatea. Hau da, hemen planteatzen dena da, oso ondo adierazita da honer ustez, Juan Luisek oso ondo esana, baina planteatzen den kontua da, ea zenbateraino guk naiz eta egile eskubide guztiekin eta bar gure zerbait publiko egiten dugunean, argitaratzen dugunean hori nolabait ezagutza kolektibo ere bihurtzen dela. Eta ezagutza kolektibo den neurrin besteok hor dagoen hori erabili dezakegula hortik geureare sortzeko. Adimen artifizialaren portaera itxura gehiago du, antza gehiago du, guantxe deskribatu dudan molde horrekin, eta ez horren beste plagio zuzenarekin. Eta are gehiago, adimen artifiziala gaur egungo eredu sortzaileek ez dute aukerarik ematen alderantzizko bidea egiteko. Hau da, zuk eskatzen badiozu elkarrizketa sistema bati, ez dakit, maidazu atxagaren obabako ipuin bat, ez dizu bere hortan emango. Orduan,
Erregularizazioa garrantzitsua da, baina oso importantea da, nik uste, datu irekien kultura bat zabaltzea gure artean. Hau da, nahi badugu euskerazko tresnak egokiak izatea, geuk sortzen dugun hori, adimen artifizialaren nolabait esan esku, ustea, nik uste, ekarpen interesgarria dela. Hau da, aipatu nahi nuen gauza bat. Bigarren gauza aipatu nahi nuena zen, oantxe azkeneko hilabetetan egin ditugun ikerketetan, eta orain publikatzear dauden gauzak, atera ditugu gauza batzuk, orain artean nolabaiteko usteak pixkat, ez dakit zenbateraino ezetxi esan dezakedan, baina bintzat, bai, kolokan jartzen dituztenak, ez? Bada, audioei buruzkoa. Badakizue, adimen artifizialeko sistemetarako askotan egiten den lan astuna dela audioak transkribatu, eta hori eskuz egiten den lana da. Bueno, ikusi da, audioak bere horretan erabilgarriak izan daitezkela sistema horiek ikas dezaten zuzenean audioetatik eta ez horren beste audioen transkribapenetatik. Hau da, elementu bat oso kontuan hartzekoa, ze akaso, lortzen bada horrek benetan ondo funtzionatzea, litekena da, transkribapen lanak beharrezkoak izango dira beti, ez dute hori ukatuko, baina igual ez zain modu masiuan egitea. Hori da puntu bat. Bigarrengoa da, beti uste izan dugu kalitatezko korpusak edo datu bildumak diala azkenean sistema horiek ondo funtzionatu dezaten giltzarria. Eta esate genuen, beharrezkoa da, datu asko izatea, baina datu onak izatea. Bueno, oain kontuatu geha, datu onak bai, behar dira, baina batez ere datu asko behar ditugu. Suposatuz, datu askoien artean, gehienak datu onak izango direla. Baina tartean, alamoduzko testuak izatea esate baterako, sistemei ez diela kalterik egiten, kontrakoa baizik. Eta esango dezu, eta hori nola liteke? Bueno, hor egiten den probabilitate banaketan, hor nunbait, datu alamoduzkoiek hor gehatzen da bazter zea batean, eta sistema gai da detektatzeko horiek alamoduzkoak dira. Baina, geho sortzen dunean, horiek erabilerarik ez du egiten. Baina aldiz, zuk esate baterako galdera bat edo eskaera bat egiten diozunean, eta zuk idazten baduzu alamoduzko testu hori, orduan hori horien bidez ezagutzeko gai da. Beraz, nolabait badago rolako portaera bat, eta ondo geure buruari ere erreparatzen badiogu, askotan euskaldunok alamoduzko testu eta barrak entzun behar izaten ditugu. Esaten duanean alamoduzkoa, bueno, ulertu liteke baita ere euskalkiak, ulertu litezke erregistro diferentetako testuak eta barrak, ezta? Eta orduan hor, horien ezagutzak, horiek ere kontrolatzeak, ez du gure hizkuntza ezagutza kaltetzen. Gero noski, jakin behar da, komeni denean, testuak eskatzen den erregistroan eta barretan ondo osatzen, ezta? Orduan hor badago hausnarketa bat, nik uste interesgarria. Eta horrek zer esan nahi du? Azkenean, oain artean beldurra handia genion korpusak osatzean datuak oso onak izan zitezen, eta gaur egunean gurean behintzat datu onak bai behar ditugu, fikzioa ondo dago, baina batez ere behar dugu datu asko eta behar ditugu errealitatea deskribatzeko balio diguten testuak. Hau da, errealitate hori izan diteke, noski saiakera bat izan diteke, baina adibidez zientzia, teknologia, albisteak, horiek dira azken batean gero, erabiltzaileen galderei ondo erantzuteko ezagutza, munduaren ezagutza emango digutenak. Orduan, puntu hori botanen dituen datuei buruz. Bai, nire gustatuko ditzaidake, Xabierrek egin duen hausnarketaren inguruan, datuak, nila euskorporako fokoan zentratuta, azkenean datuak izango dira. Kasu honetan, berak komentatu dituen gauzen inguruan, uste eta hausnarketa asko egin behar direla, eta guztiz ados, azkenean gauzak asko aldatzen dira, eta joan behar gara ikusten nola gutxikin egin dezakegun asko, baina hortaz aparte, adibidez euskorporatik hasi garaia prozesuak zabaltzen edukiak jasotzeko, bai testukoak zein audiokoak. Eta, klaro, eduki horiek
normalean erakundeetan daude, enpresetan daude, eragile ezberdinetan badaude. Osea, berri ona da, existitzen direla. Beraz, eduki asko daude. Hasten zara ikusten eta urtez, eta gure kasuan zentratzen ari gara bideoa, audioa edo testua. Eta testua gainera ez bakarrik euskeraz, baizik eta euskeraz erderaz, euskeraz inglesez eta euskeraz eta frantsesez. Orduan, hausnarketa honetan, egiten ari garena eta egingo duguna da saiatu ze edukiak, Xabierrek esan duen bezala ez, dira hoberenak, bai kalitate aldetik, bai espontaneo aldetik, bai eduki, eta bigarrenez, baita ere zentratuko gara, arlo espezifikoen edukiak ere jasotzen. Ze hor azkenean, hasten zarenean, hitz egiten eragile ezberdinekin edo, eta karo, oso zentratuta baldin badaude finantza munduan, finantza munduko edukiak oso interesgarriak izango dira, orduan, hor egin behar duguna da, kombinazio bat, eta karo, edukiak klasifikatzerako orduan, saiatu alden hoberenak izaten. Eta gero, bigarrenez, eta uste dut komentatu dela baita ere Aitzolek komentatu ez, azkenan, ateatzen baldin badira teknologiak erresten dutenak, hoien tratamendua edo lanketa errezago egitea, noski, ze azkenean, pentsatu behar dugu hau, etorri dela, esaten den bezala, geratzeko. Ze gau, hasiko gara gauzak sortzen, baina hau joan beharko gara, gehitzen, hobetzen, optimizatzen, eta horren inguruan oso adibili beharko gara, nola gauzak hobera joaten direnean, integratzeko oso erraz eta oso haren. Ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzuen, Jon apur bat horratzean daukagu, ez dakit zer gehiago... Bai, nik uste maingurukoek gauza hauetaz ni baino askoz gehiago dakitela. Ni pixkat gehiago kokatzen naiz, nik ez dakit galdera etorriko den, baina nik reforzatu nahi nuen Xabierrek aipatu duen herri estrategiaren beharraren ideia. Iruditzait, igual asko ari gaitezkela gauza jakinetan eta gauza zehatzetan, eta proiektuetan ere, proiektu estrategikoetan ere, ez da nik uste Euskorpora bazalantzari gabe proiektu estrategiko bat dela, ez da. Baina uste dut zentzuak esaten duela, proiektu estrategikoen amak herri estrategiak direla, ez da, hildo estrategikoak, ez, eta uste dut behar bador gaudela pixka eta hulago, ez. Eta uste dut Xabierrek urteak dara matzala nola baita guzatzen. Ez da, herri estrategia bat behar dugu adimen artifizialaren eta oroak hizkuntza teknologien inguruan, ez da. Uste dut oraindik diseinatuko daukagula herri estrategia hori hemen aipatu diren hainbat arlo kontutan hartuta, ez da. Herri estrategia bat daukagunean orduan ja proiektu estrategikoen funtzioa behar bada hor hobeto kokatuko dugu. Ez nik hori indartuko nuke bereziki uste duelako baditugula, momentu honetan personak, erakundeak, burmuinak eta tresnak horrelako herri estrategia bat elkarrekin diseinatzeko. Eta, hori abentzat Euskaltzaindiatik eta egiten Euskararen gogoetagunetik egiten ari garen gogoeta mota, ez da? Beste arlo batzuetan, baina arlo honetan ere, uste dut antzera joakatu behar dugula, ez da? Hortik, gero, esaten dienekin, uste dut gehiago dudala ikasteko, praktika pertsonaletik ere bai. Ni egia esan praktika pertsonaletik gehiago nolabait esan ezagun higiene teknologikoa edo higiene digitala aplikatzen dut, eta nahiko soltasun digitalaren kontu honekin ere badut kontu bat, ez da? Aplikazio hori apenas erabiltzen dut, smartphoneik eta ez, baina hori gehiago da behar bada kontu pertsonala, eta igual jende batek ere jarraituko duena, ez da? Baina hori ez da aplikagarria nolabait esan da. Uste dut herri estrategia moduan pentsatu behar dugula herri moduan behar dugunaz, ez? Eta horretan, ni pixka begiratu orokorra interesatzen zait gehien bat. Hitz egin dugu atal ezberdinei buruz eta agertu dena gauza garrantzitsutako bat, edo ez dut hemen irakasle batzuk edo bada gaudela, plagioaren asuntua da. Eta adesleak ere, orain dela aste batzuk, e-campus aldizkarian horri buruzko gogoeta bat egiten zuen, EHUko e-campus aldizkarian,
Campus aldizkarian barkatu, eta bertan ere zioen esala plagioa. Eta orduan, horre sortu dira, hainbat eta hainbat eztabaida, eta hainbat ardura. Eta, gustatuko litzadak ez dakit zelan ikusten dozuen edo nola edo erantzun genezaken hezkuntza mailan, zer dan iruzurra eta zerrez, eta nola ebalatu genezaken tresna guzti hauekin. Ze argi dagoena da, behar dugula estrategia bat, ari garela tresnak garatzen etengabe, eta tresnak potenteak dirala, kalitatezkoak dirala, baina behin eta berriro ere aipatu da eskola hitza, ez? Eskolan ohitura aldaketak, eskolan, ez dakiz zer, igual ni hezkuntzatik natorren ez, eskolan igual ardura larregi jartzen dugu, baina gero eskolara ez dira iristen teknologiak ainarin duten garapenarekin lotuta. Ez doaz batera, ez? Alde batetik beti hitz egiten da denbora politikoez, denbora teknologikoez eta hezkuntza denborez. Eta hezkuntza denborak ez doaz besteekin lotuta. Orduan, ez dakit honen gainean, ze iritzi daukazuen edo zelan tratatu beharko genukeen plagioa ezten edo izan daitekeen hau ekoizpenetan, eta baita ere zelan motibatu ditzakegun gure ikasleak eta ze gaitasun eskatu beharko genizkieke gure ikaslei adimen artifizialari lotutako garai hauetan. Gaur da galdera apur bat, komplikatua izan daiteke, baina zeozer. Zaki nahi bezue, ni hezkuntza mundukoa naiz, irakaslea, beraz kontu hau gertutik bizi dut. Garbi dago nik uste hau adibide garbia dela, hemen esango nuke olatuak harrapatu ingaituela. Eta pixkat atzetik gabiltzala eta koste egiten zaigula benetan, jakit nun eta nola jokatu behar dugu gai honekin, ez? Nola? Azteko, nik uste mezu noiz edo noiz guain ez hainbeste behar bada, baina garai batean bai irakurri izan ditugu mezuak esanez adimen artifizialen erabilera eragotzein behar da, zinezkoa da, hau nik uste horrelako mezuek ez daukatela tokirik. Horrela formulatuta behintzat ez adimen artifiziala erabiltzen da gaur egun, esango nuke unibertsitatean behintzat komunitateak erabiltzen ditu, bai ikasle, bai irakasleok, eta beraz, horrekin nolabait bizitzen jakin behar dugu. Baina horrek behartzen gaitu baita ere gauzak beste modu batera egitera. Nik kontatuko izuet informatika fakultateko esperientzia neurri batean ez da gai ebatzia. Baina, nik uste hor badaukagula alako kezka bat, eta gure artean hitz egiten dugu honi buruz, ez? Badakizue, hizkuntza eredu handiek dituzten gaitasunen artean bat bada nahiko nabarmena eta da nolabait programatzeko gaitasuna, kodea sortzeko gaitasuna. Software ingeniaritzaren fase diferentetan oso ondo egiten dituzte egin beharreko atazak, bai? Oso ondo. Orduan esaten dugu, guain zer, ez? Eta guk ikaslei praktikak agintzen dizkiegunean, guk konturatzen geha praktika horiek batzutan, ez dituztela ikasleik beraie programatu, baizik eta eskatu diotela ez dakiz aplikazio hori egiteko, eta egin diela, eta gainera ondo da bilela. Orduan, hor nun geratzen da gure rola, nola ebaluatu behar ditugu lan horiek, nola, ez? Orduan, hemen nire ustez oso importantea da jakitea, bat, bukaerak gure graduan informatikari, ingeniari bat ateratzen denean, gu nahi dugu adimen artifizialako tresnak erabiltzen jakitea. Beste oso garbi dagoelako programatzaileok adimen artifizialeko tresnak erabilita eraginkortasunean gora egiten dugula. Beraz, tontakeria litzateke hori ez ikustea, hori ez onartzea. Gure ikertzaileek adimen artifizialeko tresnak erabiltzen dituzte modu sistematikoan programatzeko. Orduan, zer eskatu behar zaio adimen artifizialeko tresnak erabiltzen duen bati? Eskatu behar zaiona da bere lanaren gaineko kontrol erabatekoa. Ezin daiteke gertatu tresna lagungarri horiek gaina hartzia. Hau da, egitea zerbait eta bukaeran ez egotea ziur egindako hori ondo dagoen ala ez. Hori eskatu behar zaio. Berme erabateko eukitzea nik egin dudan hau, ulertzen dut zer dan,
Naiz eta sistema laguntzaile batekin egin dudan, eta ziur nago honek bere egitekoa ondo egiten duela. Hau da, arrazonatzeko, pentsatzeko, sortzen duzun horren gaineko kontrola ezin duzu delegatu. Hori da niretzat baldintza. Orduan, hori nola egokitu gure ikasketa planean, ezta? Bueno, guk pentsatzen dugu nola gai izan behar duten sortzen ditugun graduatu horiek, hori kontrol hori eukitzeko oso garrantzitsua dela, behintzat hasierako lehenengo eta bigarren mailan esango nuke, beraiek gai izatea sortzeko, kodea benetan ondo sortzeko, kalitateko kodea ondo sortzeko. Eta horrek behartzen gaitu gure ikasketa prozesua eta ebaluazio prozesuak nolabaite makina horien edo sistema horien menpeko ez izatera. Orduan, klaro, muga batzuk edo badago terreno bat zaila, praktika bat egiten badezu, zean ikasgelan bertan ez dena, hor ja eskapatzen zaizu kontua. Bueno, pues igual horietan faktore horrekin jokatu behar dezu. Baina gero adibidez azterketak, pues igual egin behar dituzu paperaren gainean. Eta hori ere egin daiteke, zer txar du momentu batean gauza paperaren gainean egitea, boligrafoarekin. Orduan nik uste hori hola dela. Eta gero ja hortik aurrera, behin gaitasun horiek eskuratzen dituztenean, orduan letorke, adimen artifizialeko tresnak nola erabili, jakinda beti ere, askotan egin behar izaten dela, zuzenketa lan bat, egokitze lan bat, algoritmo bat indu sistema, baina uste du egokiagoa dela horrela egitea, eraginkorragoa delako, ulertzen, orduan erreminta behar dituzte hori gestionatzeko. Gu horraino iritsi geha. Igual ez da ez asko, baina iruditzen zaigu horrela jokatu behar degula. Eta nik uste hemen bai zientzi fakultatean gaude, bakoitza jakin behar du bere arloan hori nola ekarri, nola inkorporatu edo nola integratu bere ikasketa lanetan. Baita araudietan, hezkuntza araudietan, zalantzari gabe. Eta honekin lotu da hezkuntzan motivazioa eta hizkuntzen ikasteko grina hori edo euskara ikasteko grina hori aipatu dion Sarasuak ere, jeitze egin daitekeela, eta hor itzulpen gintzarekin lotutako ikaskuntzak, sare neuronalen gaineko garapen horrekin, ez dakit hor itzulpen gintzak baduen etorkizunik, pertsonek duten etorkizunik, edo ez, edo zertan bideratu daitekeena. Itzultzailei buruz aizean, itzultzaileek etorkizuna daukaten edo ez, esperoet baietz. Baina egia da, adimen artifizialak eta batez ere azken olatu honek kolokan jarri baditu bi langintza, diala ilustratzaileena alde batetik, eta itzultzaileena bestetik. Zuzenean eragin du behaien lan egiteko moduan. Bestela ere, itzultzaileena nik ez dut hurbiletik ezagutzen, baina itzultzaileena izango da azkeneko 40 urteetan gehien aldatudan lanbideetako bat, bai? Atril gainean paperak eta hiztegia jarrita lan egitetik, bai? Gaur egun adimen artifizialean oinarritutako tresnekin, LLM-ekin, itzulpen memoriekin, bai? Hor garapen handia izan du. Eta, itzulpen automatikoa berez adimen artifizialaren oinarrizko atasetako bat da, eta zeratik hor egonda, ez da? Eta itzulpen automatikoaren garapenak erakusten digu nolabait adimen artifizialak berak izan duen garapena azkeneko urtetan. Hemen euskat, hola mugarri batzuk apuntatu ditut, bai? 1984an Xuxen atera zen, bai? Hemengo askok zagutzen dugu, erabili dugu, etzan itzultzaile automatikoa, baina bai zuzentzaile ortografikoa, bai? Eta, urtetan, gure testugintzan, oinarrizko tresna bat izan zen. 2007an, erregeletan oinarritutako lehenbiziko itzultzaile automatikoa atea zen. Matxin, isa taldea eta Elujarren arteko lankidetzarekin. Garai hartan, erregeletan oinarritutako sistemak garatzezian eta nolabait hizkuntzaren gramatikak eta kodetzeko aleginak egitezian arauak eta algoritmoak eta hortara egokituta, bai? Eta
Karo, garai hontakoak dira itzulpen xelebreak, danok gogoan dauzkagunak, lehenbiziko landarea, primera planta, eta autobusak goizez eta berandu, eta, itzulpenak nolabait hitzez hitz egite zialako, eta erregelen bidez, eta jabetzen gehalako erregelaekin hizkuntzaren konplexutasuna harrapatzea oso zaila dela. Gero horregon zan salto kualitatibo handi bat, eta sare neuronalak eta batez ere ikaskuntza sakonean edo deep learningean oinarritutako itzultzaileak etorri zian. Eta hemen paradigma aldatzen da, sistema estadistikoak dira, datuetatik ikasten dute, datu kopuru ikaragarriak maneiatzeko gai dira, hemen ja ez daukagu erregelarik edo, datuetatik zuzenean ikasten dute, eta nolabait itzultzaileen kalitateak ikaragarri egin zuen gora, eta hor lehenbiziko itzultzaile neuronala 2016an modela izan zen, hau ere elkarlanean garatutakoa, eta hoien ondorengoak dira gaur egun dauzkagunak, hobetutakoak, baina eredu neuronaletan oinarrituta. Eta gaur egun dauzkagu, Bikontekek badauka batua, Eusko Jaurlaritzak Bikontekekin batera itzuli dauka, eta guk Eluiar orain daukagu Elia. Hiru tresna, jendearen eskura, eta tresna hauek ikaragarri erabiltzen dira. Nik datu orokorrak ez dauzkat, baina atzo galdetu nun, eta esan ziaten, iaz, 2024an, Eliak 700.000 erabiltzailetik gora izan zitula, eta 3 milioi itzulpenetik gora egin ziala, eta ikaragarria iruditu zitzaidan. Orduan, honek ze eragin daukan, ez naiz gai neurtzeko, baina gurea bezalako herri baten diglosi egoeran dauden hizkuntzakin, era hontako tresnak lagungarri izan daitezke, baina kalterako ere bai, eta hor gure kezka. Eta honi gehitzen badiogu, azkeneko olatua dala LLM-na, eta LLM-etan oinarritutako itzultzaileena orain hortan gabiltza, itzultzaile hauek ez dute, itzultzaile hauek gai dira aurretik itzuli dezun guztia aintzat hartzeko, itzulpen berrietan, eta itzultzeaz gain, estiloa moldatzeko. Hau da, itzuli, baina itzulizazu irakurketa errez batera moldatuta. Edo itzul ezazu, baina ez daiala izan estilo administratiboan idatzitakoa, itzuli ikasleentzako testu izateko moldatuta. Aukerak ikaragarri zabaltzen dira, eta jartzen dizkigun erronkak ere ez dira gutxi. Era hontako itzultzaileak makina ezberdinetan integratzen dianean, gertatuko zaigu hizkuntzak bihurtuko diala interfaze huts. Berdin dio, euskeraz hitz egiten duten edo gazteleraz, interlokutureak jasoko du bere hizkuntzan. Eta hor, nolabait pixkat hizkuntzen trazabilitate hori eta sortze hizkuntza hori zein izango dan, galduko dugu. Orduan, nik ere neure egiten dut jonen azerako kezka testu inguru honekin eta tresna hauek hemen bertan izan da, zein izangoa euskera ikasteko motivazioa. Nik ez daukat erantzunik, akaso zuetako norbaitek nik baino idea zehatzagoren bat eukiko du, baina sortzeari, sortze hizkuntzari eman beharko diogu garrantzia eta hor jarri beharko dugu fokua. Nire kasuan ni ez naiz aditua
klaseak ez ditut ematen, bueno, ematen ditut, baina bai beste kontestu baten, baina egia esan da, Xabierrek esan duen bezala, claro, nik gogoratzen dut orain dela urte batzuk, 2022. Urtean defendatu nuen nire tesia Euskal Herriko Unibertsitatean, eta dagoeneko momentu hartan ez zegoen adimen artifizialerako ezer. Eta goratzen dut, azkenengo etapa izan zela, Twitinin erramientan pasatu behar zuen, plagioa detektatzeko, eta hor egon zan, 24 ordu, gabaz, eta egun guztia, eta emaitza atera zan, eta hori izan zan prozedimendu bat, ez? Eta orduan badakizu, egindako lanak plagioa daukan edo ez. Gaur egun, claro, ez da plagioa berez, baizik eta da sortutako edukiak, ia propioak diran, edo makinak egin dituen, eta, bueno, horren inguruan, goratzen dut hausnarketa bat, pertsona batzuk esan zidaten, eta gaina gazteak, nik askotan erabiltzen ditut nire seme-alabak horrelako erreflexiak egiteko. Eta kalkuladora existitzen da, edo Excela existitzen da, edo beste, bai, egia da, evoluzio bat eukin dugu, eta, klaro, gaur egun ere ez ditugu kontuak eskuz egiten, baina, bueno, hezkuntza aldetik uste daudela sistema jakiteko ja ikasi den edo ez da ikasi, edo azkenean gure erronka da, etorkizunan etorriko diren gazteak egon behar direla gai hori, gero, hauek erabiltzeko, baina hasiera baten burua ondo, eta hori nabaritzen da asko, adibidez gazteetan, askotan, non ez duten sakonki landu hizkuntzetan berdina. Nik uste dut hizkuntzen inguruan, horrelako gauzak erabiliko ditugula, ez bakarrik euskararen inguruan, baizik eta inglesa, frantsesa edo beste hizkuntza batzuetan, baina lortu behar dugu hizkuntzen inguruan menpekotasun bat eukitzea, gramatika aldetik, espresio, orduan, dauka erronka oso nagusi bat hezkuntza sistemak. Nola lortzen dugun jendeak gauzak ikastea, eta gauza horiek ikasten dituzunean barneratzen dituzu, eta behin hori lortuta, nola gauza guzti hauek, azkenean errestasuna ematen dizute, ez dakit gauzak arinago egiteko, sakonago egiteko, bestera baten egiteko. Eta segurazki hor dago hezkuntza mailan erronka nagusia, ez? Nola lortu dezakegu gure ikasle guztiek barneratu dezatela ezagutza guztia, eta gero, etortzen diren baliabide eta gauza berriak nola erabiltzen ditugun, era logiko baten, ze azkenean ez baldin baditu barneratzen ezagutza gauzak, ezingo dugu gazteak, egingo dute hor, errestasuna bai egiten dute, baina gero zer, horren inguruan zer dago, ez? Orduan, plagioaren kasuan uste dut momentu zaila dela jakitea, ez? Zer dagoen eginda era baten edo beste. Asmatuko da, ziur nago, asmatuko dela zerbait, baina bigarren uste dut oso garrantzitu dela sistema berriak lortu eta adibidez ahozko azterketak, idatzizkoak, beste hainbat gauza daude agian jakiteko ia ezagutza maila lortu den ala ez. Eta nire aldetik, uste dut, etorriko diren gauza berriak azkenean integratu behar ditugu. Integratu behar ditugu ze hor daude eta hor egongo dira eskuragarri. Eta horren inguruan ezingo dugu, esaten da bezala ezingo dugu ezer egin, hor egongo dira. Bueno, bukatzen badaramagu ia orduta eta erdi, labur egin zait, nire ez dakit, baina nire oso labur egin zait, ze gauza galdera pila bat da euskan, baina bukatzeko azken galdera bat bai egin nahiko nuke, eta lotua doa bai herri estrategia eta bai burujabetza horrekin zuek. Burujabetza hori lortzeko zer bide edo zer behar izan dauzkagun zeintzuk ikusten dituzue, ze behar izango genituzke burujabetza horren bide hori egin ahal izateko, nahi duzuen ordenean, nahi duenak. Bueno, nik uste badaukagu nolabait esan baldintzak, baditugu baldintzak, orduan behar dugu lidertza bat, behar dugu nolabait bide horri bat, behar dugu piezak ondo kokatu puzzle horretan, eta hortik ez behar bada modu nola esan haundikeriaz, ze uste dut kontziente izan behar degula ere ditugun baliabideak mugatua direla, baina hor martxan jarri. Ja martxan gaudela esango nuke, hau da, nik ez dut esan nahi ez garenik zer egiten ari, baina iruditzen zait batzutan falta zaigula
aurrera begirako ikuspegitxo bat, ikuspegia. Orduan, bueno, gaur egunean, nik uste baditugula, adibidez, lehen aipatu du Aitzolek, eta uste dut hori garrantzitsua dela, hizkuntza eredu handiak aipatzen ari gara. Bueno, nik uste hizkuntza ereduekin hartu dugun estrategia izan dela, besteek egindakoa baliatu geurea sortzeko, hori ere esan behar da, hori horrela da. Baina nik uste etorkizunari begira, helburu izan behar dula, hizkuntza eredu ez hain handiak sortzea, gaur egunean hizkuntza eredu txikiak ere ditzen zaie batzutan, horiek nolabait erabilgarriagoa direlako, kostu aldetik ere, eskuragarriago ditugulako. Eta hori, arlo, esan dezagun teknikoan, egiteko modu bakarra da irekitasunetik. Hau da, baliabide irekiak erabilita, eta geu sortzen ditugunak inongo erreparori gabe irekita utzita ere. Bai datuak eta baita ere sortzen diren ereduak eta abarrak. Orduan, nik formula hori ikusten dut. Pentsatzen dut, gaur egunean elkarlan publiko-pribatu eta nahi bada ez dakit gizarte eragilekin ere beharrezkoa dela. Asko estimatzen ditut horrelako saiakerak egiten direnean, adibidez, guk latxarekin ebaluatoia deitu izan dugu, horrelako ariketa sozial moduan egiten den zerbait, bere garaian ere horrelakoak egin dira hautsak biltzeko eta bar. Uste dut horrek ekartzen dula engaiamendua baita ere, hau da, hortan parte hartzen duen pertsona baten nolabait parte sentitzen da. Esaten du, hau sortu dute, baina nik nire aletxoa jarri nuen. Eta hori, lotura hori uste dut herri gixari importantea dela. Hau ez da, hor unibertsitatean edo ikerketa zentroetan ari diren batzuen kontua baizik eta gu geu ari gara sortzen hemen gure behar ditugun tresnak, ez? Uste dut hori, balore hori oso importantea dela, eta oso gure ohituretan sartzen den zerbait ere, bai, ez, auzolanaren kontu hori, nolabait esan. Orduan nik horri ikusten dut, ez? Eta, bueno, pentsatzen dut etorkizunean hori landuko dela. Gero baditugu beste kezkak eta nik ere partekatzen den noski, Jonek esan duena, hau da, nun geratzen da hemen euskara, ez? Eta euskararen erabilera zer egingo du mundu hontan, ez? Alde batera kezka hori arintzen zait, esaten aukeratu gabeko eszenario bat iritsi zaigulako. Hau da, pentsatu behar bagenu zer nahi dugu, adimen artifiziala erabili nahi dugu edo ez. Aukera balitz, igual ez da bedan sartu gintezke, komeni zaigu edo etzaigu komeni, baina ez baita hori kontua, hemen baitaukagu, jadanik hemen daukagu, eraz ez daukagu aukerarik. Badago, orduan kontua da, zer egiten dugun euskerari eragiten dio neurrian, eragin hori ez dadin hain kalterako izan, edo nahi baduzue, mesederako izan dadin. Eta egia da, arriskuak hor daudela, eta horiek ezin direla ukatu. Jonek hitz egin nahi dule, igual. Beharra da, esklusa marnobilirako denbora zatea beharra daukat, eta luzatzen bada, egindako zaituzte dalako. Bueno, nik pixkat orain arte esandakoen hildotik eta Xabierrek bukaeran esandakoen hildotik, ez? Ez da lidertza da nitza, baina nik uste askoren artean hau egiteko ditugula, eta heldu beharko geniokela, ez? Xabier esan den moduan, ez? Aspalditik ari gara edo ari zarete, eta eskertzeko moduan gaudegia esan, ez da? Baina uste gogoeta sakonagoak behar ditugula eta estrategia bateratu bat egiteko aukerak eskueran ditugula, inoiz baino eskueran nago, ez da, orduan, heldu beharko geniokela. Uste baita ere gogoetan sartu behar direla nolabait teknologiaz edo teknologietan ari zareten multzotik kanpoko gogoetak ere, ez da? Adibidez, motivazioaren gai hau, ez da? Motivazioak galdetu behar dugu, nola ari da konfiguratzen gure herria, etorkizunean, dauden migrazio fluxuekin, hor badaude perspektibo batzuk, zenbat izango garen jatorriz etxetik zakargigunak eta bargero eta gutxiago, problematika handi badator, eta horren barruan galdetu behar dugu euskaraz egiteko eta ikasteko motivazioa zein izango da. Eta hor, itzein dezagu fluxu motivazioaz, dakarzuna transmititzeaz motivazioaz, motivazio pragmatikoaz, balio erantziaz, eta zer ematen dit euskarak beste inongo hizkuntzak ematen ez didatena, hori beti izan da motivazio elementu importantea bat, eta barrez, zer gertatuko da motivazio horiekin etorkizunean,
Eta baita ere, baldin eta azkenean hizkuntza interfaze bihurtzen bada, eta azkenean euskaraz dagoen edozer edonok uler badezakela ester beste bere hizkuntzan entzunda. Bueno, eta egia da, ez da, hau da, guk ez dakargu eszenatokia etorri egin zaigu eta etorri egongo zaigu, ez? Baina beti ere, hasieran aipatu da moduan, guk baldin badugu margen bat, guk ere sortzeko eta guk gauza batzuk geronen paradigmatik sortzeko eta bideratzeko, ordea galdetu egin beharko gendukela, ez da? Ez dakit, bertso saio bat, ez da? Egin dezakegu ahalegin espres berezia, ez? Jendeak, euskara ez dakien jendeak, bertso saio bat edo final bat, inkluso kantatuta, bere hizkuntzan kantatuta entzun dezan. Eta horretarako, garapen teknologiko bat egin. Baina galdetu beharko genuke, baina interesgarria zaigu hori. Edo hain zuzen ez zaigu interesatzen, ez? Eta interesatzen zaigu bertsoa entzun nahi duenak betor gure komunitatera eta ikas bezan nolabait, ez da? Euskara, nik erantzunik ez dut, baina esan dut behar bada guk ere galdera hori inkorporatzen badugu, eman da, etorriko zaigun guztiaz aparte, guk geuk zer garatu, zer zaindu, zertan tentu erabili behar dugun ere, behar bada hori txertatu dezakegula, ez? Gure gogoetetan, eta behar bada neurri baten gure estrategietan ere bai, ez? Niri gustatuko ditzaidake komentatzea, hausnarketa bezala. Azkenean, lortu behar, bueno, ez dakit, ideia bada, baina lortu behar duguna da, leku ez arruntetan ere euskararen aukera egotea. Eta adibidez, adimen artifiziala dela eta, dauzkagu fabrikak, dendetan, daude leku asko non euskararen erabilera momentu honetan dago zentratuta edo karteleri inguruan edo bakoitzak bere momentuan daukan aukera, ez? Orduan, ia adimen artifizialen bitartez, esan dudan bezala, adimen artifizialak garatuko du gauza bat, ez du dena garatuko, baina egia esan da, nire ustez, aukera baldin badugu, honen erabilera zabaltzeko adibidez, askotan ateatzen da, ez dugu erabiltzen eta ez da oinarri bezala hartuta, baina ez da erabiltzen ez dago, edo erabiltzerako orduan da informala, ez da formala. Eta hor ateratzen dira gauza barruko sistemak, barruko adibidez, enpresa askok esan didate nahi dutela atzerriko pertsonak etortzen direnean prestakuntza formazioz aparte, ia denbora baten, hizkuntza ezberdinak erabili daiteke momentu baten, ez? Orduan, nire hausnarketa baita ere da nola lortu dezakegun teknologi berriak erabilita eta beste hainbat gauza baita, euskararen erraztasuna dakitenek erabil dezaten eta ez dakitenek agian prozesu baten daude, zebe bai kontutan izan behar dugu, pertsona batzuk egongo direla prozesu baten. Eta prozesu baten egonda, agian ezin dute hizkuntza gure eraran erabili, baina joango dira pizkanaka. Orduan, helburua bai izango litzateke nola zabaltzen dugun erabileraren aukera gaur egun arazo ezberdingatik, zaila den lekuetan edo zaila den momentuetan. Hori ere uste dut kontutan izan behar dugula. Azken finean, euskaldunok erabiltzen dugu, badaude euskaldun, sale eta ikasten ari direnak bultzatu beharko genukela eta erraztasun bat izan beharko genukela, eta hirugarrenez, hor ateatzen dira aukera batzuk, uste dut aprobetzatzeko direla. Eta beste hainbat gauza baita ere landuta eginda, baina uste dut adimen artifizialak ekarri ditzakegula aukera batzuk erabilgarria izateko eta horren erraztasuna bultzatu izateko. Esaten duan bezala, da beste pieza bat, ez da pieza, da gauza asko egin behar ditugu eta hau da elementu bat, ez da bakarra, baina elementu bat da. Aitzol? Bai, kontu asko aipatu dira, ari mutur pila bat eta hornean zeini helduko, bai,
Jonek aipatu du, adibidez, adimen artifiziala sartu ahal izango genukela berso saio baten, eta horrek pixkat hizkuntza artekotasuna erraztu ahal izango lukela, baina horrek ia zer ekarriko luken, ez da? Ondo pentsatu behar dugu, teknologiak noiz dakarren balio erantzia eta noiz ez da. Nik usten dut kontrako joera bat ere ari dela zabaltzen, ez da? Eta da momentukoa, analogikoa balio esteana, bai? Eta bertso saio batek hain txusen ez du behar teknologiarik funtzionatzeko, bai? Mikrofonoa jende asko badago, baina bestela, eta hori da funtsa eta momentuan sortzen den hori da komunikazio ekintza horrek dauka balioa, ez da? Eta adimen artifizialak hor ezer gutxi dauka esateko, ez da? Beste zenbait eremutan, adibidez, xakean, bai? Xakean bada garai, 97an usten dut Deep Blue gainditu zula munduko Kasparov munduko xake txapelduna, eta ni informatika ikasten nahi nintzen, desan hon, akabo, adimen artifizialak gain hartuko digu. Ordutik urte batzuk pasadia, bai? Eta uste zan baita ere, adimen artifizialak xakea jango zula etzegola misteriorik, makinak gizakia garaitu du, eta justu gertatu da kontrakoa, bai? Txapeldun handi hauek denek adimen artifizialeko sistemak erabiltzen dituzte entrenatzeko eta hobetzeko, baina sekula baino aurrez aurreko txapelketa gehiago daude. Jendeak ez du makinaren kontra jokatu nahi, horrek ez dauka inungo interesik. Jendeak nahi du jokatu beste persona baten aurka, eta hor dago, bai? Orduan, nik uste horri lekua egin beharko geniokela, ez da? Eta gero beste eremu batea salto egin nahiko nuke, apunte bat egiteko bakarrik, bai? Eta da, guzti honek kostu bat dauka. Bai, hau aigea adimen artifizialeko sistemak, euskeratik eta euskerarentzat, eta nola sortu eta bar, guzti honek kostu dauka, itzultzaile bat edo transkripzio sistema bat, martxan eukitzeak, hori urtez urte, hobetzeak, eta gaina gaur egungo eredu neuronal astun hauekin, eta horrek kostu handia dauka, eta hizkuntza txiki batean lan egiten dugunok nola egiten diogu horri aurre. Ez da erreza, batez ere, kompetentziak, enpresa teknologiko erraldoi horiek doainik eskaintzen dutenean askotan. Hor ere gure lekua topatu behar dugu. Eta guk, orain eta elujarren bidez jartzen ditugulako merkatuan tresnak, topatu dugun bidea da eleaniztasunarena. Hau da, gure antzeko egoeran dauden beste hizkuntza gutxituetarako ere gure teknologiak eskaintzearena. Orduan, guk eskaintzen ditugun itzultzaileak, transkriptoreak eta ze hizkuntzatan eskaintzen ditugu. Hurbileko sei hizkuntzetan, eta horrek nolabait pixka bat ematen dio balio erantzia, eta berez oso txikia dan merkatua zabaltzen laguntzen digu. Ordua iritsi zaigu, eta zuen baimenez, 20 hitz apuntatu ditut, ordu eta erdi pasatzo honetan, nik uste dut laburbiltzen dituztenak egin dugun elkarrizketa hau. Eta irakurri egingo dizkizuet, nolabait laburpen gisa, direla euskara, baliabide irekiak, lidertza, erronkak, plagioa, sormena, gailuak, hizkuntza bizia, korpusa, integrazioa, motivazioa, hizkuntza ohiturak eta aniztasuna, ikerkuntza, prestakuntza, lankidetza, aktibazioa, datuak, burujabetza, herri estrategia eta unibertsitatea. Uste dut, danak ados gaudela, adimen artifizialean euskarak izango duen garapena eta euskarak izango duen ardura adimen artifizialaren garapenean euskal hiztunen eskuetan daukagula, eta hau dela etorkizuneko kontakizuna, Jon Sarasuak esan duen kontakizuna gure esku daukagulako. Hortaz, mila esker eta hurrengora arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko.